Ziberbizikidetza positiborako aholkuak. Arduratsua izan beste pertsona batzuen datuak partekatzea. Laura bai eta Marta García nire lagunak hizketan klasetik irtetzean. Baimena eskatu zenigun? Beste pertsonen datu pertsonalak ez dira zureak. Saihestu horiek erabiltzea edo haien argazkiak argitaratzea beraien baimenik gabe. Zure emozioa kontrolatu. Ze astuna zaren. Barkatu. Eskerra kontrolatu naizen. Norbait azertzen bada denbora batez deskonektatu. Gaizki ulertu bat izan daiteke. Tolerantzia eta parte hartzea. Orain ulertzen dut. Errespetua erakutsi beste pertsonen iritziengatik eta zurea eman. Elkartasuna. Eskerrik asko laguntzeagatik orain hobeto sentitzen naiz. Norbait gaizki pasatzen ari dela uste baduzu saiatu laguntzen. Ziberrean zibersegurura.